Ongi etorri Durangoko liburu eta disko azokara. Gaurko bidea euskaraz izango da, orain dela gutxi euskararen eguna izan zen. Surrealista. Da buen argazkia ikusi zuen hori berta, balakutziko dut zuegu ze pasadan, konzepta. Nik ikusi den nudan bideoa TikToken, podcast batena, eta elakutzen dutzen marinari zein zoztan piloat barregura. Eta ete duzku piloat grazia, eta da, urrengo bizuen, jarriko duguna. Hori da. Nire gurasoekin ninduten bataiatu, nintzen justo rollo, haters. Bai, atea maxima. Bai, baina DBH lau estatu batetara joan nintzen. Bai. Eta elo nintzen, zuek elizara joaten zarete, bai, tipo mierda. Norduan, bastean bibidara elizara jaten hasi nintzen. Hasieran pizkat jarraitzeko elizako rolloa, amari. Ama, tia, ekarri bibliza bat euskeraz. Inglés ez dut ulertzen, ekarri bibliza euskeraz. Orduan, punpunda, apurka, sinisten hasi nintzen. Benetan da? Bai, benetan de, nivel extremutara, hasi nintzen sinisten, baina, karo, lotzia mote gustan. Lotzia mote gustan, esatia, aizan ez eta sinistuna naz, baina munduko hateran dizena izan azena. Karo. Baina, esan, Eliza katolikoa, kristauak zirean, baina bautistas del sur, deitzen zirean. Esan, konfesan nintzen, esan, amito listo, sinistu etxeot, eta betan bataiatu nintzen, armairutik irten nintzen, altare baten bainera bat, ni bat azuri bateaz. Serioz? Bai, nire gurasoak ateuak, baina, onartzen du zuk naixuna orduan, Skypeetik ikusten nire bautizua, eta nik, jura, momentu horretan, sinisten eban, niri jainkoak eruztala, estatu batuetara, bere hitza entzuteko, eta bere mezua ona ekarri bala. Orduan esaten eban, zelan cojones envió nik hau. Osea, ya pensaten eukan en plan, vale, Elisa zabalduko lekitzon txikitzua, tipo, hiru pertsona ez de la Biblia, da zabaltzen jongo dago, porque hau zabaldu enbida. Ze, hau ez bo zabaltzen nire lagundanak, eta nire familia dana infernura doia. Orduan neukan angusti bat, danak infernura doiaz, Jesucristo, parkamena goztu bida. Gaur egun ez? Ez, evidentemente ez. Eta, noiz konturatu zinen, ez? Ez dakit ze momentutan utzi nion sinesteari, baina gogoratzeot, heldu da, hiru egunera da motoko jaizak zirean. Vale. Degoan gatibon kontzertua. Da, holtatik esaben, nor da infernure! Da danak, danik, ez dakiz egiza dela. Te lo juro, a ver, verde, es de TikTok. Bueno, kontauko txugu pizkat la superbroma de Naia eta Usue, endozkoena. Alibe. Hori, eta Naia eta Alibe, barkatu. Pasagot supertxarto, bale? Ze, esan duzte, tal, gauzen eskatzen, como, entrevistak edo, eiteko jentiai. Ta, esatuzte Libek, hori, dala TikTokerra, tal, no seke, neska bat. Eta galdetu dutxago, a ber, argazki bat atera. Juenas ni eta esan dutzen, parkatu, aldogartara argazki bat zugaz. Ta esatuzku. Zergaitik, zergaitik. Nigaz zergaitik. Geratzen ni, giretan naz, eta ez libe ez nahi eta editzen. No. No puede ser. Eta geratu da toda su cuadrilla flipando. Barre eitan, eta esatzen, ai parkatu, toz konfunditu indazela. Eta juen nazko horriketan, que vergüenza, neskak. Bueno, hori, que vergüenza. Me da mucha vergüenza, pero me da más pena que vergüenza. Por eso lloro. Jup, Durangoko azokan egongo garela esateko bakarri pasetan asamendik. Egunon. Arrastion, ja. Hori, arrastion. Buenos noches, 10. Bueno, zera hasi zinen TikToken bideoak egiten? Baina urte dola hasi nintzen bideo batzuk eskeitzen, herri askotan ibiltzen ginen aita eta biok, eta esaten nion aitari. Ikusten duguna, jentiak ikusi behar dau. Holan hasi nintzen bideo txorra batzuk jartzen, jentiari guztebiakon, eta orain babeitxu zelako liada. Eta, ze bat urte dara mazaz, azokan? Azokan da, aurten nire 3. urtea erakusle moduen. Bueno, artista moduen edo maia izaten. Eta etorten bizitza osoa. Osa, txikitatik etorri izana saite eta makin, osabata iztekokin baita ere, eta, bueno, pues, izan dudan, partaidetza, izateko aukera izan dudan momentuan, partaide izen, naiz, azokakua. Eta zer da gehizen guztetan jatzunak zogatik? Azokaren azuntuakin? Bai. Montatzen den ambiente herrikoia, ez? Hauxe da gure erroa. Eta hau ezin dugu galdu, orduen hau mantentzia oso garrantzitsua da niretzako. Eskerrik asko, Zeueri, gero arte. Bale, zein da zuen telesai guztetako pertsonai guztokena?
Gozenekoa? Bai. Maitane eta Ekaitz. Horrek ez da balio. Ekaitz. Ez da balio. Ez du balio? Ez. Orduan esangoet... Zer baztu balio? Oiane. Vale. Ondo. Eta zura? Karla. Eta zuen usteiz, zein da kuskuseroa? Ni badakin ordan ez dut esango. Hombre, baina momentuz. Momentuz, jo, ez dute azkeneko ikusi orduan azpi esango dut. Azpi, bale. Bai. Nik esango nuke igual... Momentuz igual suge izan daitekela. Izan daiteke. Bale. Bai. Bale, bazkerik asko. Aur! Kontauko dugu zer pasau dan, bale? Bale, orduen. Egon gara galdetzen zein dan, euren pertsonei gustokena, guazen hiriburuz, no? Bale, eta gaizkak esan dau, Ekaitz eta Maitane. Eta zautzelideek. Ez dau balio. Eta, mutiela gaizka, eta nik ezautzat. Zan berak, Ekaitz eta Maitane, eta nik ezautzat. Ez da balio. Eta bera azilate, zergaitik ez da nik. No, eta esan dau berak. Bueno, Ekaitz bakarrik. Ez da balio, zergaitik. Ez da balio? Zergaitik. Zergaitik bera, zala, Ekaitz, baina bera esan gaizka. Eta izen da un Laura. Eta bueno, hori. Bueno, Luken eta Maitane, parkatu gertatutako gaitik. Igual hau ikusten osuez, euskibietu eta sausielako. Así que horrengo ez dudarik egongo izenekin. Bueno, venga, arte musa eta gero? Bueno, nego bat ikusiko dugu. Bueno, hemen ikusi dezakugu, Durango ederra, hemendik erreka... Xampana izan daitekia? Uste, baina uste hau zen dure bide, ez dela Santana, ez da horri zauta. Ego alta berakoa, bueno, ez da zio. Zene egiten dugu, atxepilua... Santanakoa, I'm not sure. Baina, lehek zuzen, hemen Durangarrak, mira behatzen ez. Ondaz. Hemen dago eda, baserri bat, beste dugu zer hau, beste baserri asko, letu erreka. Zer erreka izango da? Ia izan erreka da. Hemen betu, hau zen kaleak, hemen dago Goienkale, Arkale, Goienkale. Bueno, hori dago de Durango, zer asko ikus da edik. Dago Durango Azokaren Arte Museoko eskuturarik garrantzitsena.